Gaur astelena Euskal Herria Bilduren mai politikoa bildu da eta zuekin konpartitu nahi ditugu indako erreflexioak eta hartutako erabakiak. Lehen erreflexioa eta lehen eztabai da alarma egoeraren inguruan egin dugu eta dakizuten bezala aste honetan berriz ere prorroga bozkatzen da Espainiako Kongresuan. Urkullu konbokatutako bilkuran esan genuen Euskal Herria Bildu bazuela proposamen bat egiteko. Proposamen zehatz bat Euskal Alderri politikoei, baita ere Kataluniakoei, eta de demarren egon ginen guztiei. Eta proposamen zehatza zen denok batera irakurketa mankomun komun bat plazaratzea egoera honen inguruan. Eta gure ustez irakurketa hori bizutabetan egin behar zen. Lehenik eta behin berriz ere salatzeko alarma egoera hau erabili dutela egun da eta mabos garren artikulua aplikatzeko hainbat terminoetan bai Kataluniaren aurka, bai Nafarroa eta Earen aurka eta beraz hori salatzeko. Eta bigarrenik argi eta garbi planteatzeko ez bakarrik termino politikoetan, baizik eta eraginkortasunaren ikuspegitik, deseskalada dela gauza oso importantea eta oso sensiblea, herri eta nazio bakoitzeko autoridade nazionalak gidatua izan behar zela. Kasu honetan, gazteizko gobernuetan Nafarrokoa, Kataluniakoa, Galizikoa, eta bar. Eta bizuta inguruan, posizioa man komun bat eukibarko genukela irakurketa politikoaren inguruan. Gaur esan dezakegu, Euskal Herria Bilduk emendakin bat sortuko duela zentzu horretan, eta gaur esan dezakegu baita ere, lanean jarraitzen dugula, Kataluniako, eta Euskal Herriko alderriekin ea posible dugun irakurketa eman komun bat egin eta pozizio politiko eman komun bat definitu bozketa horren aurrean, ero ez horren aurrean. Hori da lehen erabakia. Bigarrenik, estenatokiak aurreratuz, datorren amalauan berriz ere iruprovintzi eta kolendakariak konbokatu gaitu berriz ere ez egiteko marko konkretu batean, hauteskundeak noiz. Guk beste gunean esan genuen, eta gaur errepikatu egiten dugu. Ez du tokatzen horren hautezkundeaz hitz egitea. Eta horregatik berriz ere proposamenekin jungo gara. Bi mutatako proposamen. Osasun ikuspegitik berriz ere gure deseskalada plana epidemiologoekin, birologoekin egindakoa, mai gainean jarriko dugu, ez nahi dugulako. Eta aldi berean, Jaurlaritzak plantatutako txosten sanitarioaren aurrean, gure txosten propia jarriko dugu, ikusteko zein dan benetan egoera termino sanitarietan. Eta bigarrenik, eta ere garrantzitsua, mai gainean jarriko dugu zein dan guretzak txokezko plan bat termino sozioekonomikoetan jendea erreskatatzeko, familiak erreskatatzeko, langileak erreskatatzeko, eta enpresa txikiak erreskatatzeko eta neurri zehatzekin jungo gera. Horretara jungo gera berriz ere bilera horretara. Oraindik ez duelako tokatzen hauteskundeta hitz egitea, baizik eta jendearen kezkaz hitz egitea. Erabaki hauek hartu ditugu eta zuekin konpartitu nahi genituen gaur.